Orain dela 75 urte jaio nintzen Azkoitin, baserri baten, familia handi baten. 13 urte arte eskolan ibili nintzen. 13tik 17 baserrien lanien, eta 17 urte etxeko nozkela hasi nintzen enpresa herriko lantegi baten, 75 urte arte han jardun dut. 24 urtekin taldetxo bat sortu duen, Kimu deitze zigona, eta hasi ginen egiten ibilaldi batzuek, zineforune, hitzaldi batzuek, da urte batzuek hor pasago ginen zen, eta gero hortik aurrea eskondu nintzen, eskondu urte batzuk familizen zain manitxun, eta gero ikastolako guraso elkartien sartu ginen, han novela monitore jarri nintzen, eta han sortzeko zuertia izan gendun, grazia izan gendun, extraeskolarretako talde bat. Oraindik ere funtzionatzen, ikaskirol taldea. Han ibili ginen 10 bat urtean, eta bitarte horretan zaharran egoitza berritu enbertzala, berriz egin bertzala, eta deitu ziuen herriko moitze ginen zemai jendei, ia talde hortan jarriko alginen. Tartien, odole maileeke hor sortu zin. Odole maileko taldie berritu bertzala, eta hane 1983 sartu ginen, eta izan da lan bat oso politia. Lagun, jende asko esortu duzuna eta lagun asko indezuna. Jubilo nintzenin, egiz da, nire asmo izan zen, zaharren egoitza jun, eta hango elbarrituek eta pixket izketan lagundu, pasera eta, baina tarte hortan Caritas sartu zen, eta Caritasen eman ditut azkeneko 12 urte. Hoi, momentu honetan Caritasen ez nago, baina odole mailetan jarraitzet. Hartu dutenak eta ezker honeko jendidak egizena. Odon kale ertetzetanen herri batek, kapital batek eta ez dagoena dago, ize danok ezagunegea. Eta alkerrik aso jo. Nik pentsatzet, ginen zero konbentziutena, ondo bizi gehanok, ondo gaudenok, erantzuk izugarri daukula, hain ondo pasatzena iztinak.